Huerta de Peralta enpresako langileak zoriondu nahi ditugu lortutako akordioak aukera eta fase berri bat irekitzen duelako enpresan lan baldintza duinak izateko. Badugu aukera ikaragarria langileon baldintzak hobetzeko eta hori da beraien borrokari esker lortu dutena. Eta honekin batera ere eskertu nahi dugu Euskal Herri langileak emandako elkartasuna. Ezenbestekoa izan delako borroka hau irabazteko. Eta aipatu behar duguna da, ba hori ez, borrokatzeak pena merezi duela, prekarietatearen aurka aukera bakarra dugu borrokatzea, eta hori izenbestekoa izango dela etorkizunari begira. Beraz, irekita ditugun borrokekin jarraitu behar dugu, borroka berriak piztu behar ditugu irian eta landaremuan prekarietatearen aurka, eta horretarako dei berezi bat egin nahi dugu, jendea joateko larun bat honetan Iruñan ospatuko dugun manifestaziora. Beraz, animo eta lortu dugu.